askotan entzun dugu euskaldunak serioa garela. Beraz, zergaitik abesten dugu? Hau deku morea. Euskaldunok lehen aldiz pantai handian 1913an agertu ginen. Andra Mupei bat film mutuan. Geroago Disappearing World telesailean The Basques of Fantasia atalak zuberako hartzainen bizimodua erakutsi zuen. Galtzear zegoen bizimodu eta kultura gisa. Ordutik atzerriko zineman badira euskaldunen inguruan errepikatu diren gaia. Besteak beste folklorea, hartzaintza edota gatazka armatua. Kanpo begirada batetik batzuetan herri txiki eta serioa gara. Beste batzuetan langile eta abegikorra. 12. mendean Ainmegi Piko Doneiako ebideko erromesak euskaldunak barbaroak, bertuterik gabeak eta mozkorrak zirela zioen. Eta Pierre Delange inkisidoreak euskaldunak lizunkerietan ibiltzen zirela aipatu zuen euskal sorginkeriaren ituna liburuan. Eta euskara deabruaren hizkuntza zela. Aldiz, Victor Hugoren begirada atseginagoa zen. Eta bere hitzetan euskaraz hitz egiteak senidetasuna sortzen zuen. 16. mendean Andrea Navagero Veneziako Errepublikako enbaxadoreak honela zioen bere liburuan. Oso alaiak dira, seriotasunez baino pentsatzen ez duten Espainiarren guztiz kontrakoa. Topikoek ordea beti dute egiazati txiki bat eta gizarte eraikuntza handi bat. Azken urteetan zinemak berriro jarri du euskaldunen irudia eztabaidagai. 8 apellidos vascos eta Mission Opei Basque bezalako pelikulek arrakasta handia izan dute, baita eztabaida piztu ere. Umorea konplexua da eta interpretazio ezberdinak ditu. Batzuentzat barre, besteentzat irain. Eta zu kanpoan ibili zarenean, zer nolako irudia jaso duzu euskaldunen inguruan?